esperientzia paregabea. Oso intentsoa, egun gutxi egon ginelako, baina ara joan da, benetan ondo sentitu genuen diasporak nola bizitzen dauen euskalduntasuna, berez. Eta atletikak zelako garrantzia daukan bai. Egia da, hango jendea normalean edo ehuneko handi batean Bizkaiti datorrela. Eta orduan, batzutan, euskalduntasun hori atletikarekin ere lotzen dutela. Iaz jaialdin egon ginen Boizin, aukera hori eduki genuen Xabi Onintza eta hirurok bertxotara joateko, eta bide batez atletiken partetik proposamena jaso genuen, haien kadeteen taldea ere han egongo zenez hango futbol taldearekin truke hori egiten, pixka bat eurekin elkartu eta ea kapaz izango ginen Boiziri buruzko eta futbolarekin lotutako ipuin batzuk idazteko. Eta Josu eta Galderrek haien entrenatzaileak eta pixkat arduradunek kontatu zizkiguten haien bizipenak. Eta geuk ere Boizin ikusitakoaz eta diasporan ezagututako gauzekin hortxe inspiratu ginen. Diaspora badago euskara, euskaldun izatea zer den han eta hemen, badago futbola ere, neska gazteek nola bizi duten futbola eta haien adinean ze erronka eta ze bizipen dauzkaten. Eta uste dut hiru ipuinekin ikuspuntu nahiko oso bat edo jasotzen dela iazko udako bizipenena. Eta orduan, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzari esker, pentsatu genuen, liburu bat betirako geratzen den gauza bat denez, eta edakuntzarako oso tresna baliotsua denez, bertan emakumeak, futbola, diaspora, identitatea lotzen zuen istorio bat kontatzea, eta erabaki genuen nola ez, Xabier Paya, Nerea Ibarzabal eta Onintzan Beita gonbidatzea horrelako liburu bat idazteko, gerora gaur bezalako saioak egiteko hemengo eskola, ikastola edo ikastetxeetan.